Kaixo, gu Lier eta Aimar gara eta gaur seigarren mailako telesailoa aurkeztuko dugu. Pasa den asteko irabazlea bigarren mailako Jone izan da. Zorionak! Orain Nerik eta Jorarekin utziko zaituztegu. Inauteri buruz hitz egingo dizue. Dizuete. Kaixo, gu Erik eta Jora gara, eta gaur inauteriei buruz hitz egingo dizuegu. Aurten COVIDa dela eta ezin izan dira beti bezala ospatu. Aurten ikastolan beti bezala inauteriak ospatu ditugu, baina noski ezin izan garela plazara dantzatzera eta jolastera joan. Aurten mozorrotzeko bakoitza bere etxetik trapu zaharrak, aita eta amaren kamisetak eta erabiltzen ez dugun arropa ekarri behar izan ditugu. Ondoren, otsailak 12an, 9etatik 10:30etara, bakoitzak bere mozorroa prestatzeko denbora izan zuen eta 10:30etan gelaz gela desfile txiki bat egin genuen. Azkenik, irakasleak montaje polit bat egin zuten. Arraroa da, baina Kanpesun Toribio ospatu genuen, baina distantziak mantenduz noski. Toribio ez zen ospatu beti bezala. Ospatu nahi bagenuen, bakoitza bere etxean mozorroak prestatu behar zuen. Eta gero bai, errekara joan baino lehen, beti bezala, herritik kalejira txiki bat egiten dugu. Gero bai, errekara jaisten gara eta Toribioan botatzen dugu. Aurten, errekara bota genuenean ez zen ateratzen. Orduan, pixkatxo bat itxaron eta burua errekatik behera atera zen. Adi haur hezkuntza, zuentzako galdera. Azkenean Toribio ospatu genuen? Adi haur hezkuntza, zuentzako galdera. Azkenean Toribio ospatu genuen? Kaixo berriz, orain bi berri emaileekin konektatuko dugu. Joar Laresku Bukaresten eta Bariov Moskun. Egun on Bukarestetik, Errumaniako hiriburua eta Drakula kondearen herrialdea. Bukarest, Paris txikia deitzen dute 1900 eta 1930 artean garaiko Europako hiri ederretako bat izan zelako. Bukaresten badago, liburu denda bat, hemeretzigarren mendekoa eta dela munduko ederretako bat. 1801 urtean hasi eta 1900 urtean bukatu zen eraikitzen. 2015ean, jolin, 2015ean zaharberritu eta berriz ireki dute. Liburu dendan, bueno, liburu dendan 10.000 edizio desberdin ditu eta bigarren plantan kafeteria bat dauka. Agur, Bukarest. Dobre utro. Moskun nago, Errusiako kapitalean. Gaur, 60 zentimetrotara iritsi da elurra. Horrela, 1956garren urteko rekorra superatuko du. Gaur, errepideak ataskatu egin dira eta aireportuko hegazkinak bertan behera utzi dira. Adi lehenengo zikloa, zein da Errusiako kapitala? Adi lehenengo zikloa, zein da Errusiako kapitala? Orain, Pauk umore pixka bat emango dio telesaioari, bere txiste txarrekin. Nola ez nuen pentsatu lehen? Euskera oso arraroa da eta hemen daukat proba. Italieraz blu, ingelesez blue, frantsesez bleu eta euskaraz urdina. Frantses batek beste bati puzzle bat erakusten dio eta harro dio: Begira, 2 hilabete besterik ez ditut izan behar puzzlea bukatzeko. Eta besteak: Beno, eta zer? Eta lehenengo frantsesak honela erantzuten dio: Kutxan 3 eta 5 urte artean jartzen duela. Oraingo hontan beste bi berriemaile izango ditugu. Orain, bere Berlineko etxean konfinauta, Malen Schneider eta Atenasen Hamzadopoulo. Kaixo, gaur Berlinen nago eta gauzak nola doazen kontatuko dizuet. Badakizue Berlin Alemaniako hiriburua dela? Bueno, ba honekin aurrera goaz. Bueno, ba aurten oso urte arraroa izan da, zeren koronavirusa gure herrialdetara etorri da, eta ba, bueno, denok dakizuen moduan, ba, txerto bat aterata dago. Baina, Berlinen AstraZeneca izeneko txerto berri bat atera dute eta erizainek eta medikuek ez dute gomendatzen txerto hori jartzea. Bueno, orain Hamzarekin uzten dizuet. Kaixo eta egun on guztioi, kalimera. Orain Atenasen gaude, Akropolis monumentuaren aurrean. Ba al zenekiten Atenas Greziako hiriburua zela? Eta hiriburua jainkoez beteta zegoen. Horietako jainkosa bat, hiriburua bezalako izen bat du, Atenea. Atenea guzaren zibilizazioaren, jainkiduria, borroka estrategiaren, zientzien, justiziaren eta trebetasunaren jainkosa zen. Hasi bigarren zikloa. Zeren jainkosa zen Atenea? 3 adibide eman. Hasi bigarren zikloa. Zeren jainkoa zen Atenea? 3 adibide eman. Adiosas! Orain Ana eta Unairekin uzten dizuegu. Kaixo, gu Ana eta Unai gara. Eta gaur robotikari buruz hitz egingo dizuegu. 6. mailan robotika izeneko Scratch proiektu batekin hasi gara. Proiektua Lego Wideo izeneko lego batzuk erabilita, gure helburua jarraibide batzuk jarraituta legoen mekanismoa egitea eta ordenagailu batekin ekintzak egitea da. Hasieran legoekin eraikitzeko gauza bat aukeratu behar dugu. Motor handi bat erabiliz, adibidez, helikoptero bat. Igel bat edo zizare bat. Hor gauza bat eraikitzen bukatzen dugunean, funtzionamenduan jarri eta bideo bat grabatzen dugu. Horrelako bost gauza eraikitzen, programatzen eta grabatzen ditugunean robotika bukatu dugu. Susanak egunero egin behar dugun gauzen zerrenda bat jartzen digu arbelan. Adi bosgarren maila, hau da zuen galdera, nola dute izena erabiliko ditugun legoek? Nola dute izena erabiliko ditugun legoek? Hau izan da dena, espero dut dena zuen gustuko izatea. Agur eta hurrengora arte! Agur!